Kaixo, aurrekoan ikusi genuen nola P5ek xaguaren posizioa detektatu dezaken. Era berean detektatu dezake guk xaguarekin klik egin ote dugun edo ez. Badauka funtzio bat, izena duena mouse is pressed ikusi hitz bat baina gehiago azaltzen direnean gogoratu beti hitzaren hasiera beti maieskula azaltzen dela. Eta detektatzen du xaguarekin klik egin ote dugun edo ez. Hau beti doa baldintzazko batekin, kondizional batekin. Kondizionalak beti doaz egitura hau edukitzen dute. Alde batetik if funtzioa, parentesiak, parentesi barruan jartzen dugu ze baldintza bete behar den, eta baldintza hori betetzen baldin bada, zer egingo duen. Oazen nik uste da adibide hau, adibidez, hemen daukagu bi lerro jarri ditugu, bat hau izango litzake, vertikalki dagoena, eta linea lodi beltzarekin egina dagoena. Bestetik edukiko nuke beste linea hau, linea txuri hau hemen txedukaguna. Nize definitzen ari naiz, baldin eta xaguarekin klik egiten baldin badugu, linearen kolore hori gorria izatea. Bazen probatzera, eta ikusten dugu, nik klik egiten dudan momentuan, lerroaren kolorea gorrira pasatzen zaigula. Funtzio joan daiteke, eraberean, else izena duen beste funtzio batekin batera. Alegia, hori betetzen ez baldin badu, bestela, zer egingo du. Izan daiteke, adibidez, nahi duguna, stroke izatea, 0, 250, eta 0, alegia kolore berdeko izatea. Usten duzu ja, berde jarri duela, eta klik egiten dugunean gorri jartzen duela. Hemen honen barruan beste baldintza bat egon daiteke. Hau da, egin dezakegu hau betetzen baldin bada, bete dezala hori, baina bestela, beste baldintza bat, eta hori betetzen ez baldin bada, beste bat. Orduan, baldintza bat beste barruan kokatzeko aukera dukiko nuke modu honetara. Ematen du P5ek eraberean, xaguaren ze teklarekin, ze botoirekin klikatu dugun detektatzeko aukera. Hortako dago beste funtzio bat. Haure baldintzazko baten barruan sartuko dugu. Eta izango litzake mouse button izena da funtzio bat. Eta ingo duguna dago ere zen horrelako katzera eta esango diogu orduan mouse button honek edukiko luke adibidez left posizioa. Alegi esaten ari gera, mouse button ezkarra baldin bada, egin dezala linea gorri bat. Eta bestela, ikusten dugu berde egingo lukela. Aldatuko dugu egoera horretara. Horren momentu enten daukagu, lerro txuria, egindako lerrori, kolore txuriko lerrori, eta esaten ari garena da, botoia sakatzen dugunean, baldintza honen barruan, kortxeta honen barruan, gertatuko litzake guztia. Hor sartu beharko nuke. Eta horren barruan dago beste baldintza bat. Ezker botoia denean, gorria izan da dadila. Eta bestela, berdea izan da dadila. Horrela, ikusten dugu ezker botoia egin gorria egiten duela, baina ni beste botoia klikatuko aldi manu, eskoi hau klikatzen duenean berdea egiten duela. Erdiko botoiarekin berdin ingo luke. Hau da, ezkerrarekin gorri, erdi eta eskubiarekin berde egingo luke. Konturatu zarete, berdintza ikurra jarri duenean errepikatu egin dudala. Ez da berdina jartzea, adibidez, hemen nik esan dezaket isa berdin 0 dela, eta ni
hori horrela dela esaten ari naiz, bali hori daukala. Eta hemen aldiz bi ikur jartzen ditu denean esatenen galdetzen ari naiz. Hau da, klikatutako botoia ezkerreko alda. Bai? Ala baldin bada, bete dezala. Alako, ondoren jarri dugun hori. Orduan galdera bezala hartu beharko luke hori. Orduan ongi bereizi behar dira berdin eta bikoizutako berdin horiek. Badaude ikur multzo bat aldaietan erabiltzen direnak, eragile batzuk badaude, hemen ikusten ditugunak, esan dugun bezala honek berdintza. Hau berdina baldin bada, galderarekin, halako ingo luke. Ez berdina baldin bada, beste ikurra hauek erabiltzen dira, edo haundiago baldin bada, edo txikiago baldin bada, haundiago edo berdina, txikiago edo berdina, eta beste bi ikur hauek, honen errepikapena erabiltzen da edorako. Nire teklatuan mintzat bat tekla dagoen toki beran daude, hau da algerrerekin eman da, eta orduan jar dezakegu hau edo bestelakoa beteko balitz, egin dezala egin beharrekoa. Ariketa gisa sortu zazu zirkunferentzia bat, eta ezker botoiarekin klik egiten dugunean, onditu, eta eskubiarekin klikatzen dugunean txikitzen dena. Horretarako elipsea sortu aldagai bat, diametroa aldagai bat izan dadila, eta ezker botoiarekin klikatzen dugunean, egin ezazue hori haztea. Eta beste botoi batekin klikatzen dugunean, txikitzea.